Eibarren da kanona da, beti izan garela harrera herri bat. Azkenean datuak ikusten badugu, ehuneko 30 Eibarren bizi garenetatik EAEtik kanpo jaio da. Immigrazio Espainiarra be asko jaso gendun. Oitzen jungara nik uste dut, eta esango nuke Eibarneko ohituta dagoela harrera herri bat izatera. Baina landun behar den gauza bada. Ez da magia bidez elkarbizitza bat sortzen, edo zailtasunak egon aldira bide guzti hortan, eta gu errazteko gauz guzti hori. Hainbat gauza itzen dugu, azkenengoa izan da plana ukitzea, azkenean dela laugarren plana da, eta ardatz bat ukitzeko gure lanana. Azkenean 55 ekintza dira, 5 urtietarako, lan mordua enbiada dan aurrera eramateko, baina batez be importantiena dena da, harrera bat emon jakola etortzen den jendiari herrira. Integrazioa be landu behar dela, gizarteratzea, baina ez atzerritik etorri den jendeana, baizik eta gizarte guztiana. Dana borobildu behar dugu, danok behar dugu esfortzu txiki bat integrazio hortan laguntzeko, kulturaniztasunan inguruan eta sentsibilizazio ekintzak egin behar dira, eta elkarrezagutza sustatu behar da, eta batez be importantia da, nik uste dut jauzi kualitatibo bat jasotzen dela plan honetan da, transversalidadia. Zeharkako gauza bat da kulturaniztasuna, ja ez da gauza bat immigrazio teknikariak behar da bena edo gizarte zerbitzuak, baizik eta adibidez udal guztiko departamentuek kulturaniztasunan ikuspegi gisa txertatzeko ordua dela jasotzen dau planak. Ze antolatu behar dugu urtero kulturartekotasun jaia, edo ordua da adibidez San Juanetan kulturartekotasun ekintzak txertatzeko. Pixkat txip hori saiatzen gara sartzen planean. Gogotsu lan morduakin, hori bai, lan kargabe handitu da, baina ilusioakin. Eibarko fotografizia aldatu da. Oin dela 9 urte, oin dela 10 urte lagan emanean nire lana, ondiokan krisi imobiliarioan azkenengo koletazuak zegoazen, azkenean migratzeko arrazoi mordua dauz. Asko entzuten da segurtasuna, herrialde asko ez dira seguruak bizitzeko, egoera ekonomikoagatik, baina, bueno, entzuten da, migrante medioambientaletaz, eta mundua hori, pilpilean dago, estremismo gero eta gehiago, eta jendeak, hori. Batez bere seme alaben gaitxikan egoera hobe baten bila aldeitzen dau. Erronka nagusizena da, koexistentzia batetik elkarbizitza edo konbibentzia batera pasatzea, hori da erronka nagusia. Gure bilakaera demografikoa ikusten badugu, etorkizuna beholakoa da, eta hori kudeatu behar da, danon artean elkarbizitzeko. Zerbitzuan parte handi bat da arreta zuzena eitxea, ni atzerritar jatorriko eibartarrekin hitzorduak aukitzen ditute hastian 3 bidar. Gero lan komunitarioa be eitzen dugu, integrazioa lantzeko ekintzak, gainontzeko eragiliekin elkarlana, bai lan mundukoekin, bai formakuntza zentruekin, ikastetxiekin, asko enbia dela, sentsibilizazio ekintzak herritarren dako, eta hortaz gain bai nazioarteko lankidetza be eramaten dut, eta ONG-ekin be egoten naiz. Komentariotan jendeak oso arrotz hitz egiten dauz, igual ez dago ezagutzen ondiokan kanpotik etorri den eibartarrik. Eta nik hori egunerokotasunean ikusten dut, pertsonak gara danok, zutan imoruan, eta bakoitza bere zailtasunekin, ilusioekin da espektatibekin. Lehenengo harrera hori eta informazioa alik eta modu errazenian eta honenian emotia importantia da, galduta ez ibiltzeko.